Ongi etorriak beste behin, txapelketan saio oste bakoitzean zabaldutako leio txiki honetara. Oihartzunen gaude, Elorsoro kiroldegian 1500 lagunek jarraitu dute gaur txapelketa nagusiko finalerdi hau, eta gaur irabazle Aitor Sarriegi izan da. 688 punturekin, bigarren sailkatua Alaia Martin 667 punturekin, hirugarren sailkatua Agin Laburu 650 punturekin, laugarrena Jon Maia 623 puntu, bosgarren Odei Barroso 620 puntu terdi eta seigarren Beñat Lizaso 582 puntu terdi. Orokorrean saioari buruz zer esan, gure ustez, saioa nahiko lasai hasi da, makinaria, motorra arrankatzea kosta egiten zitzaion sentsazioarekin hasi da 8ko handia, 8ko txikia zerbait polita entzun badu ere ez da orokorrean ariketa on bat izan, puntu erantzunetan gauza politiak entzuten hasi gara, eta 6ko motzean eta kartzelan entzun ditugu gure ustez gaurko gauzarik politenak hori orokorrean hitz egin da. Beraz, betik gorako saio bat izan dela esan behar, eta puntuazioek ere erakusten dute, muturrak erakusten dituzte. Ez da izan saio muturra jo duen, punta jo duen saio bat ez da izan, baina lehenengotik azkenengora puntu sorta mordoa dago. Beraz, Agin Laburuk agurretik argi utzi digu, errukirik ez dut eskatzen, nik ere ez baitet izango, muletekin edo makuluekin etorri zaigu, izandako istripu baten ondorioz, eta muletekin bertxota etorri denez, hala eskatu du agurretik, errukirik ez duela eskatzen, berak ere ez baitu errukirik izango. Eta 8ko handia esan dugu, nahiko laua joan dela, eta zerbait aipatzekotan, magian aipatu bezakegu, Aitor Sarriegi eta Alaia Martinek lehen bi sailkatuek egin dutena. ETB-ko telebista saio bateko arduradunak dira, audientziak bera eta bera doaz, eta zuzendaritzak kontuak eskatu dizkiete. Bueno, Aitor Sarriegik esan du, 101 gaztelu programa horren aipamen eginez esan du, Julian Jantzik kantzontzilotan aurkeztu beharko duela aurrena. Alaia Martinek oso ondo erantzun dio bertso hori, ondo iruditzen zaiola, ondo zait iruditu, Julian Jantzirena ondo zait iruditu, baldin eta Julian Jantzik kantzontziloak erantzten baditu, ez? Izjoko eginez, oso erantzun polita. Gero Aitor Sarriegik bere azken bertsoan aipatu du, ez dakit gu lan honetan nola jarri gaituzten, ia esaten nahi baduzun neronek ere gure saio ez dut ikusten. Eta Alaia Martinek esan dio, berak ere ia ez duela ikusten berdin, kendu ezatela saioa eta jarri ezatela Mr. Bean. Saio itxurosoa eta polita izan da, bat aipatzekotan. 8ko txikian ere, saio bat aipatu behar badugu, Jon Maia eta Agin Labururen saioa aipatuko nuke. Jon Maia euriari du, eta Jon Maiak bere aterkipean sartzeko eskatu dio Agin Labururi, baina aterkipean sartu da, baina busti egiten da. Eta Agin Laburuk lehen bertsotik esan dio, hau zer da, pertsona terdirentzat aterkia, erdia busti egiten zitzaiolako. Eta Jon Maiak muletak eta bere makuluen egoera aprobetxatu zorbait zegoen Agin bi besoak aurrera jarrita muletekin bertsotan, eta Jon Maiak erantzun dio, aizu, nire errua ez da, aizu, zuk bi pertsonen hankak baldin badauzkazu, ez? Alegia ez zela aterkiazpian ondo kabitzen, eta gero amaitu du Maiak esanez, arrimatu gaitezen txinoak bezala. Txinoa esan du, lehen zeak Agin Laburuk aterkia txinoetan erositakoa izango zela, eta bar bota diolako, esan dio bukaeran Maiak, arrimatu gaitezen txinoak bezala aterkipean, ez da? Bueno, hori ere, 8ko txikian zerbait aipatzekotan. Aipatu nahi dugu baita ere 8ko txikian gauza interesgarri bat gertatu dena, askotan gertatzen dira bertsolaritzan eta txapelketan, batez ere, holako gauzak, gaia gaizki ulertu duela Beñat Lizasok. Okerreko ez du ongi ulertu Beñat Lizasok gaia, eta, gaia zen bikotea dira, eta kondoi kajatik uste baino kondoi gehiago desagertzen ari direla. Orduan, Aitor Sarriegik, Beñat Lizasori kontuak eskatzen dizkio, alegia izu ze gertatzen da, kondoika honetan, guk ez dugu hainbeste aldiz txortan eginez, hori da egoera. Beñatek alderantziz ulertu du, eta hor, Aitor Sarriegi lehenengo bertsoan, behar bada hausita edo jota geratu da, baina gero, gure ustez oso ondo, eman dio buelta egoera horriz, Beñat Lizasok gure ustez amaira arte ez du gaia ongi ulertu, baina ongi atera da Aitor Sarriegi egoera horretatik, gai horrek egoera horrek biei egiten zien kaltea, batetik Beñati berari egingo zion kaltea eta bestetik lagunari, ezta? Baina ongi atera dira gure ustez eta epailek jakin dute ahalegin hori baloratzen. Puntu erantzunetan,
aipatzeko moduko erantzun bat agin labururena. Bekerako sarrera guztiak bukatu, eta erantzuna arrakasta dugunik ezin da bukatu. Nik nire familiarentzat ere ez dut sarrerarik hartu, beraz beste aukerarik ez dut, ara pasatu edo, finalera pasatu alegia. Erantzun polit bat izan da. Seiko motzean gora egin du mailak, 3 bikote gutxi dituzte gauza politak, ez gara behar bada zehaztasunetan sartuko, baina gure ustez 3 ofizioak izan dira entzuteko modukoak eta kontuan hartzeko modukoak. Kartzelako lanari aipamen berezia orain. Gaia, gutxi gora bera, egunero maindireak aldatzen dituzu. Maindireak edo mihiseak, hori ere ikasi dugu. Mihise, maindireari deitzeko beste modu bat, beste hitz polit bat. Agin rezolak, egunero maindireak aldatze horrekin, agin laburuk, egunero maindireak aldatze horrekin, humorez, amaitu du bere bertsoaldia eta zartzaroa irudikatu du, aitona baten egoera irudikatu, eta oso humorez amaitu du, Rioja bat ondoan dauka da mitartean, ez doka diltzeko presarik. Bere aitona izan omen du gogoan, berak esan digunez. Jon Maiak, bere alabak pixa egiten duen gaiari helduta, sinesgarritasun handiz, gure ustez sinesgarritasun handia izan duten bertsoak izan dira, eta lan txukuna burutu du, behar bada seiko motzekoa eta hau izan dira bere lanik txukunenak. Lizasok senarra gaixo duen emakume baten lekuan jarri du, eta oso bertso politiak bota ditu baita ere, eta azkenerako sinesgarriak izan dira hauek ere, nola maindireak zikintzen dituen bere gaixoaldi horrekin, eta nola bera alegina handi bat egiten ari den, bera ez konturatzeko, ez ikusteko zikina da duela, eta egunero garbitzen dituela, eta bera saiatzen dela egoera normala dela, eta ezer txarrik gertatzen ez den antzerki hori eginez, oso politia, eta amaitu du esanez, gainera egunero aldatzea ez dela seinale txarra, ez? Maindireak egunero aldatzen badizkio, bizi den seinale eta hor dagoen seinale. Odei Barrosok doinu berriak harri du, bilagonan esteinatu zuen eta gaur berriz, doinuak gustatu zaigu, baina behar bada gaur ez ditu bere bizitzako bertsorik onenak bota, baina baita ere etxeko andre baten paperean, bere umeak, txixe egiten duela eta lasai ez da zer gertatzen eta egoera hortan kantatu ditu bertsoak. Aipamen berezia, Aitor Sarriegiri. Zergatik, batetik, doinu berri batek harri duelako, Xabier Leteren kantu batean oinarritutako doinu berria, guri gustatu zaigu. Bere etzegoen oso konforme egindako bertsoaldiarekin, baina guri gustatu zaigu eta iritsi zaigu. Doinu politia da, doinu zabala, luzea, 10-8, 10-8 eta 8 errima, 8 oin ditu. Beraz, bete egin behar da bertso hori. Oso egoera sinesgarri bat marraztu du, mutiltzar baten egoera marraztu du, lehenbizikoan bikote bat nahi zuela bilatu, baina sekula ez dela iritsi. Bigarrenean esan du, orain berak bere burua zaindu behar duela, amak umetan bezala, aurretik txixo inala eta denak sartuta, eta hirugarrenean aipatu du, honena izango duela etxea saltzea eta azken arnasa ematea erresidentzia baten. Bertso zuzenak eta baita ere sinesgarriak eta esan da bezala guri gustatu zaizkigu. Alaia Martini ere aipamen berezia iritsi egin dira bere bertsoak, berak ama baten paperetik abestu du, eta lehenengo bertsoan maindireak zergatik aldatzen dizkio aurrak txixa egiten duelako, zergatik egiten du txixa, amets gaiztoak dituelako aita hil zitzaionetik, hori abestu du lehenengo bertsoan. Bigarrenean oso irudi polita egin du Izara eta Maindire txuriekin, esan baitu, Izara txuriak mamu bilakatzen dira, beretzat. Aurroko amezkaiztuarekin lotuta. Eta hirugarrenean goxo-goxo esan dio, zurekin egingo dut lo hau gainditzen duzun arte. Bertso baita ere sinesgarriak, bihotzera zuzenean iritsi direnak, eta oso lan txukuna Alaia Martinek egin duena. Beraz, emaitzak hauexek Aitor Sarriegik gaur lehen postua eskuratuta eta 688 punturekin, hurrengo itzulian izango da, ez bera bakarrik, Aitor Sarriegi, Alaia Martin eta Agin Laburu hurrengo itzulian izango dira, eta Jon Maiak, Odei Barrosok eta Beñat Lizasok itxaron egin behar orain zer gertatuko den, baina aitortu behar da, egiari zorra aukera gutxi dituztela. Hurrengo saioa Murgian, saio bikaina Murgiakoa ere, ez dugu zalantzarik egiten, guan izango gara, eta badakizue, Murgiako saioaren ostean, berriro zabalduko du lehiotxo hau. Eskerrik asko eta nahi zuen arte, aio!